Gabon urte berrian miluzeok, zoriontasunez betetara. Etor, dadila, 2021 urte berrian atxedun. Berdin, Ilaski. Eskatuko diogu? Jo, horrela jarraitzea. Miluz asko. Nik urte berriari... Bai, izaten direlako horrela asmo berriak eta kirola egiten hasi eta nire asmo berria da lehiakidei adarra gutxiago jotzea. Eta zuri gehiago. Bai, Bai. Bueno. Zer izan zaizu? Ondo, pasako dugu. Bai, prest. Neskak ze moduz, urte berrion, zueri bai. Berdin. Bueno, 5. saioa, Idoia eta Irati zuentzat, dirutxu ebe bai. Bai. 9.618 euro, bestak beste azken zakua zeuek ustuta dagoelako. Bueno, ze moduz, eskatuko diogu, urte berriari. Hola jarraitzea. Ondo. Eta miluzen ondo pasatzi, Hoixe, bestak beste, ongi etorri neskak. Eskerrik asko. Aiarrak ere presente mentxe, Igor eta Miren, ongi etorri berriz. Eskerrik asko. Bueno, urtea bukatu zenutelako miluzen, eta hasi ere ala egin duzu. Ez da modu txarra, Igor? Ez ondo, jarraitu lezake. Bai, ez da? Berri eskatzea zioko hendikan bizka luzatzia gure, zea. Dirutxo bat ere pilatu badaukagulako, 271 euro irabaziak. Zakit, hasi gara, Miren, asmo ametsei forma ematen edo? Bai. Iguarekin zer egin? Piskat bai. Bai. Eta garantzitsuena, kuadrilakoek eta zer diote? Oandikan. Vale. Te jariketa ez dago, ez da? Zuzen ari zareten seinale. Animo boikot eta zorte hon! Eskerrik asko. Nahiatak inmetxo etorri zornotzatik, nebarrebak Bai. eta bikiak. Bai. Zer erra, nahiak imetz? Bueno, holan behitute, bardin-bardinek ez bai antzabai, klaro. Bai, tankera bai. Bueno, zeo zer bai. Bueno, nahia ze asmoarekin, zatozi miluzera? Irabaztera. Opa! Hori da, hori da arrazoia. Ondo. Kimetz? Bai, bardin, espero dira, hostia. Ondo hartute, horrek esan nahi du laguntxupe basariela. Bai. Bikiak izateaz gain. Eta telepatia puntu bat ere izango zuela bikiak izan da, ez da? Ez asko. Bueno, euskal ikasketak ikasten nahi azu? Bai. Fizikazuk? Bai. Kimetz? Bueno, ongi etorri gurera, Eskerrik asko. Ei, argi bili, 2023ko lehen saioa Miluzek aurrera jarraitzen du eta guazen gozatzera. Miluze, aztera doa! Antxon Teileria galdera bat zuretzat, futbol zali ezara? Ez. Ez Izan bereziki. izen umetan, Bai, oso realzalea eta jokatzen ere hasi nintzen, eta gero bizitzak hainbat seinalen bidez esan zidan, ez zela hori bidea. Oso ondo? Orduan ere komikoan nintzen, baina enekien. Ari nintzen futbolean, baina komikoa nintzen futbolaria. Oso ondo, zeure bururi izati oso ondo. Bai, ni esker, bai. Zu futbolzalea? Ni bai. Bai? Bai. Bai, Asko, futbola asko gustatzen zait, gero dakot sasoi batzuk asko jarraitzen dutela, bestatzuk ez. Ja. Bai. Bueno, zuri Sasoi baten futbolistek futbolariekin parrandan eta hori bai, ez da? Hori Ondo. hobeto. Neskak futbol zaliek? Ez. Ez. Ba, listo. Gehiago kultura eta... Bai. Baina, bueno, jakin nondik nora mugitzen garan, futbolari dagokionez, Bueno, Zertxu. Zerbait... ikusiko dugu, pareak osatzeko momentuan, ordu maira. Badue, Irati, bueno, estadioak alde batetik, zein hiritan dauden, Idoia, asmatu beharko dugu. Oso ezagunak dira, Guazen sorte don denpora. Kartuja, Sevilla. Oso ondo. Old Trafford, Manchester. Bai. Lokomotiv, Moscú. Vale. Friuli, Leverkusen. Euroborg, Leverkusen. Bez? Zuz. Baiarena, Leverkusen. Bai. Euroborg, Groningen. Friuli, Udine. Hau paneska! Zora garri, Eta sosmoa aipatu dutena baino futbolzaleagoak direla. Gero horri Idoiak erabaki du akats pare bat egitea propio kulturzale plantari euste aldera, ez da, baina denak primeran lotu ditugu. Old Trafford, mitikoa Manchesterren dago, Euroborg, Groningen esateko ere errazena ez data, Lokomotiv, eta izenak pista eman digu Moskun dago, Kartuja, Sevillan, Baiarena, Leverkusenen, eta Friuli, Udinen, zoragarri. Denak gol guziak sartuta, 60 puntu bikote. Ikain. Igor eta Miren, futbol zaliek bazineten zuek, Igor? Bai, futbol zaliek eta bai. Bueno, bestelako gai bat zuentzat, bidaia zaliek? Bai. Bai, albada bai, ez da? Albada bai. Atzerrira joan, aireportu baten, egon, Bueno, egia da, aiatik edo nora joateko bidaiatu egin behar dela. Bai. Han baitago, ez da? Oituta gaude. Bidaiatzen. Maire, ez da?
Pareako Juan Maida, bai. osatzeko, bai. Momentua dalako, Igor aireportuak alde batetik, non dauden lotu beharko. Guazen bikote, denpora. Prat, Barcelona, Osondo. Foronda, Gasteiz, Ezeiza, Buenos Aires, Aupa. Narita, Tokio, JFK, New York, Aupa Igor. eta Luton. Londres. Venga! Aiatik hegazkina hartu eta mundua marrena eta aireportu guzietara primeran zuzen heldu gara JFK, New Yorken dagoelako, Ezeiza, naiz eta ministro Pistarini duen izen ofiziala, Ezeiza ez izenez ezagutzen da Buenos Airesko aireportua, Luton Airport Londresen, Prat izenekoa Barcelonan, Foronda Gasteizen, eta Narita Tokion zoragarri beste 60 puntuzuak ere. Nahiak imetz, ikustazu hemen ze maila dauen. Egun honien etortzadie. Hori da. Hemen luzera. Nordun baira? Kimetz hartu leku mesedez. Bueno, merkatuak, alde batetik, zuentzat, erosketa eta sozializazio eguneak dira. Benka Euskal Herriko zerritan dauzen, merkatu hauek osatu beharko. Sorte hon, bikote, guazen. Rivera. Tolosa. Abastos. Donosti. Kontuz. Kontuz. Baina lasai. Beste bat. Rivera. Donosti. Ituak atx. San Domingo. Iruña. Ondo. Venga naia. Rivera. Ondo behitu. Doni bai garazi. Hartu leku mesedez, Kimetz. Akats. Lau akats. Herriberako... Kimetzen nahi zuen, Ribero. Bilbon, ibai ertzean. Bilbon, bai. Zoragarria, oso leku polita. Bretxa, Donostian, Zerkausia, Tinglaua ere deiturikoa, Tolosan, Abastos, Gasteizen, San Domingo Iruñan, ondo esan dugu, eta Zuarpea, Donibane Garazin, joan gara azokara, eta Saskia Utxik, punturik bat ere, ala bueltatu gara etxera. Tira, lasai. Orain izilik. Badagota puntua pilatzeko beste aukera bat. Idoia eta Irati. Biak eroso trebeak proba honetan, bereziki Iratiren energia, bizkortasuna baliotuta, inintzioka. Bueno, Idoiaren abile dezia. Denak, gainera palak, Primera, hartu lekua Irati, sondo? Edo Idoia? Barkatu. Berak ingo duelako inintzioka eta marrazten lan hori guztia. Ea lau kontzeptuak. Asmatzeko moduan garen, denbora. Argiak, hotza, elurre, berogailua, Venga, bero. izozkailua, estufa, sue, beko sue, Ez? Ondo ari da, hortxe? Zer dauka berak? hotza, beroa, izerdie. Joe. Idoi ondo dabil, Sukarra zan, ez? Ez. Ea oraingo hau. Frontoia, Osondo. txapa, Txapa, bikain. Ea hau. liburue, Ondo? sue, kea, Zer da? sue, kea, Ez? joe. Labea, Ez? Bota, horrela. ez dakit. Da hori. Hau bada. Ai, jana! Bai. Lasaña bat. Lasaña bat zelako. Eta Idoia, goxoa marraztu duzu, bide batez, Bai. itxura hona zeugan horrek. Ondo, bero. Beroarena ere ondo egin du, aire Bai. girotua falta ditzaigulako, Ja, zerri bai. patxetan eta bar, eskailua, izardia, bueno. Bueno, bakarra, 20 puntu. Ea aiarrak, aireportotan fin aritu zareteta, Igor eta Miren, nork hartuko ulekua, Mirenek, fenomeno primeran, Egorzuk ere bota proposobenak, Puntua pilatzen jarraitu nahi genuketa.
Ea ba, lau kontzertuak asmatzen ditugun, hortxe denak prest. Denbora! Eman diot, ez? Bai, ondo hori zara. Guazen miren. Ankla. Bai. Bai, aingura, oso ondo. Ea, beste marrazki bat. Zer da, Igor? Liburua, Miren, kokatu non noten dan. notak, musika, pentagrama, Nio. Zer da hori, Igor? kotxia, Bai? autobidea, paso zebra, Ez. Hor, begiratu non? Ahi naiz baino. Pasa, mire, ez osea. Auto bat zen hori, bueno. Aukeratu beste bat. Ea, imintzioka. Dirua, kutxa, zea, jode, Bai, Igor. Hori. pirata, lapurreta, jode, etxai, txatate. Bai, hori. Ota, Igor? Jode, etxai, txatate. Aide, pa. Aide, pa. Altxorra! Ni zaki, leon, beste kutxa, zeak, seguria de korrekin. Kaja furteren Bai, bat. bakago, da? Egia normalen altxorrak aldakoetan ere zen dituela topatzen. Matrikula. Eta bestea matrikula, bai, autoa ere... Bueno, Bueno. Kasu hortan salto, San Sebastián no jartzik anola donos. No, Ez que hori naiz. Jarri egiteke matrikula, baita ere nahi baduzu. Bakarrarekin geratuko gara, guai puntu! Berdinketa kontua galde batean, eta nahi atakimet zuen kasuan, lehenbiziko Tan puntuak... asmatu da bardindu be bai. Venga, guazen. Hori da, denak asmatuta. Nahi agartuko Bai, du bai. lekua, oso ondo, bikietan bera da trebena antza, imintzioka, eta marrazten, guztagun, Froga dezagun hori ala dela, eta kimetz, ernezu ere, Guazen, demora. Kamara, arbela, grafiti. Bai, oso ondo. Marrazki bat, orain. Lorea, petaloa. Bai. Zoragarri. Bigarren marrazkia. Mendia, area, duna. Duna, oso Bai, ondo. haupa. Eta imintzioka, denbora dago, Zagua, hamsterra. Bai, Zoragarri, zer da, hau? Eta polita izan da, ariketa bukatu eta nahiak oraindik ere arbelera jonda nahi zitelago gehiago. Eman kontzertu gehiago, denak asmatuko ditugu eta. Nahi oso ondo bai, kimetz asmatzen be bai, oso ondo. Venga, lau, 80 puntu! Bueno, bikain gure hiru taldeak iragarpenak bete ditugu eta momentuz berdin dutan markagailuak. Txura Hitz favorita. ezkutua, ialdeak lortzen dituen baten batek. Nordu maira? Hartu leku irati mesedez. Ondo, moldatzen zarete, neskak, ia gaur be. Ja. Erakusten diguzuen, guazen denpora. Pareta, lurra, itxatxi, zeloa, txintxetakin, kortxoa, Vale. paso. Legea, zigorra, euskaltzaindia, araua, Vale. jateko, janaria, beteak, piperrak, paso. Aberatxek, dirua, itxasontzia, jatea, Oso ondo. zopa, fideoa, GKS, komunistak, Guk ere mendik egite ditugulako gure hipotesiak eta oso pista honak hoi guztiak, Bai. Bueno, igual jaterako erabiliziteken antxon, horteko udan, zoragarri. Igual jeka eserako be bai. Baita ere, bietarako, leku guztietan daude. Baterako zein bai, besterako. danari badentzazu, Ze polita ederto. GKS-eko jate bat. Ze kontzertua. Lau zuzenen azuza, 80 puntu. Behintzet, txiste gaireko Badago, ematen dizu batek eta badago materiala, bestiek. badago. Ederto, erakustaldian neskek, beste horren beste beharko genuke, nordu maira. Saiatuko gani. Haupa, Igor. Igor, hartu lekuen, eta ia denporari galdu barik, eta azkar eta argi. Venga, asmatzen ditugun berbak, guazen denpora.
Paso. Irtera. Sarrera. Bai. Naranjak. Fruta. Likidua. Zumoa. Antzekua. Best. Bota? Miren. Paso. Paso. Txilida. Eskultura. Personaia. Pertsonaia. Txillida, pertsonaia. Bota. Aizen horrazea, Bera. Eduardo. Eskultorea. Fisioa. Banaka. Hartu leku mesedez, Igor. Aber, nahaztu gara. Bai. Ze, planteamentua da, ping-pong partida baten moduan hitz bat. Pentsatu beste hitz bat. barrutik, albada. Eta Bai. Eduardo, pertsonaia, Aizen horrazia, hitz bat baino gehiago ere badira. Pena, eskultura esan dugulako, eskultura falta ditzegun, zumoa ere esan dugu, Zukua. Bai. Justu hortxe bertan dagoen hitza, euskaraz edo zuzen esan da edo, bueno, adierazi barra dagoelako, azkenerako bat, sarrera, sartu da, beraz 20 puntu, bikote. Nahiakimet, proba honetan ezinbesteko edalako agertzen den hitza. Bai. Imintzioka eta beste leku batzutan, usten dugu golan zabal hau eta sinonimiko eta bar, bai hemen, jartzen duena asmatu behar da. Venga, nortu maira. Hartu leku nahi mesedez. Zeuen arteko konexin hori kimatzera kutsi beharko zu barriro, itxaskutuetan. Guazen, denpara. Utzi, Eman. ezin, Paso. paso. Mediku, Amolategi. ez, paso. Elisa, Abade. Gasteiz, Virginia. Eraikina, Katedrala. Bai, eso no. Bale, imintze barik, Seriea, Telebista. Luzea, Pelikula. Filma zen, bale. Bai. Eta pena bidean albaitaria ere geratu zaigula, medikua, animaliena, Bai. lotura hori edo egin, tira, katedrala sartu da, larri ginen, beste etxo bat biltzeko ere, baina batekin azkenean, zuek ere beste 20 puntu, bikote. Markagailuak, nola dauden ikusiko dugu, ita baten, 160 puntu bildu dituzte Zaldibar Bataunen, Aian 100 puntu, Zornotzan beste 100 puntu. Tribonen derrotatoz. Bez dezatela ies egin. Bai. Idoia estako prest? Bai. Venga, guazen, lehenengoa dator, denpora. Lehorra. Malkorra. Urarentzako ontzi txikia erronkarin. Pitxoka. Lehorra. Malkorra. Urarentzako ontzi txikia erronkarin. Pitxerantoa. Enplegua lana. Tema. Igor, Lehorra. Malkorra. Urarentzako ontzi txikia erronkarin. Pitxerantoa. Enplegua lana. Beharra. Oso txikia Nafarroa berean. Pitxoka. Arrauzia, Larresoron. Arrosina. Kasketaldia. Zenzu? Kasketaldia. Tema. Negarti Orozkon. Gorrotia. eta barruan zen, Igor! Barruan zen azkena ere! Bestela ze tema harrapatuko zuken, hortxe onda, bikain, denak zuzen, 100 puntu! Zer dator, Jon Gong urtegarriarekin jator? Bai, antza, Ez, barkabe sartu da, dago. argi eta garbi, ondo. Eta aipatzen dugu etengabe errebotearen garrantzia triboren berbetan. Oso erne hor, Igor eta Miren. Igor, zeu hasi. Bigarrena, zeure lekutik hasiko dugulako. Bigarren triboren berben panela badator, denpora. Xingoma, hegoaldean. Xingoma. Txiklea. Amorrua, aserrea, baigorrin. Isia. Uina olatua, goina farreraz. Saketa. Xingoma hegoaldean. Txiklea. Amorrua, aserrea, baigorrin. Isia. Uina olatua, goina farreraz.
Baratxi. Naia? Xingomego aldean. Ziklea. Amorrua aserrea baigorrin. Izia. Uina olatua goi nafarreraz. Trapasa. Bat batean. Zupitoki. Igela, Zumaian. Baratxi. Sartu zaigu okerra. Eta lastima. Azken segundoan hor, utxe egin dugulako. Lau zuzen eman da geneuzka, baina azkenekoarekin akatsa eta punturik ez da banatu. Taula honekin. Pena. Naia zeuek asasi. Hirugarren taula badator. Denpora. Zilipurdika. Naia. Bosigan ibili. Zilipurdika. Aztalka. Leiala. Asturua. Idoia? Zilipurdika. Aztalka. Leiala. Kirmena. Arroa, Donibane Loitzunen. Belakusoa. Zilipurdika. Aztalka. Leiala. Kirmena. Arroa, Donibane Loitzunen. Motoduna. Pertsona lodia, Larrabetzun. Boropiloa. Urarekin jolastu, Markinan. Bozigan ibili. Zoria. Asturua. Txorimaloa Ibarren. Belakusoa. Eta taulak bukaerarako egiten duenean ja, ahotsak ere gora nola egiten duen azkena. Belakusoa, gustora, esan dugu, puntu, ikote, zara barri. Motoduna, Rue, Motoduna, Motomami, zeuretzat dago, Jatenunare, bai. Ikus ditzagun nola geratu diren markagailuak, 260 puntu bildu dituzte Salgi Barrataunen. Aian, 200 puntu, Zornotzan 100 puntu. Eta Anaia eta Kimet, Anaia Arreba bikiak, Anaia Arreba esango dugu, maitagarriak, ze jator aritu zareten. Zuek gustora aritu zarete? Bai. Eta aitortuko dugu gainera, hau sekretutxo bat ere badelako, baina hasi aurretik Kimetek esan dit. Bueno, ea behintzat 100 puntu lortzen ditugun. Eta hain justu, 100 puntu lortu dituzue. Eta esperientzia politu batekin goaz etxera, edo? Bai, seguru baietz. Naia, gimnasia ritmikoa, egiten zenuen edo itxasu? Eiten hauen. Ze errabe bai, Ja. Dantzata, itxasu orain, zer zer? Ja ez. Ja ez. Gauetan da, kaso, ez da? Bueno, orain Bai, ja bai, ikasi bai. eta bestelako kontu batzuk be bai. Bueno, asko gustatu zaitu bai, Kimetzek pianoa joten du etxien bakarrik dagoenien. Bai. Nahiak ez dagoenien entzuten. Ez, Zara eta jaten du etxien bestela. gauzenean kasko ekaz. Bai, Ondo. Naia Kimetz, zer erra etorri zariela eta ezagutu garala? Mila esker. Eskerrik asko. Arte, ikoten. Iazki duela gutxi, ni luzen aipatu genituen, bizi osoan abestuagatik ere, Bai. bizi osoan beti gaizki abestu izan ditugun letra Bai, zatitxoak, bai. ezta? Ez esango dizut. Jo, lautelatun jendeak egite zuen akats bat. Negarrik ez, txorizo eta malkoak zer zuen. Egia, Mikel Erentxunek eta Maia Monterok egin zutela bertsio bat, eta Mikelek pixka bat txorizora ere ahoskera ara bideratu zuela. Baina tira, inor seinalatzeko asmorik bat ere gabe, deialdia luzatu nahi dugu, hau da urtengo lehenbiziko erronketako bat. Humorez hasi nahi dugulako urtea, bidali horrelako akatsak gaizki abesten dituzuen kantu letra zatitxoak elkarbanatu gurekin eta aipatuko ditugu hemen ere. Oso ondo. Oso. Besta adibiderik ez dakozu? Besteren bat, gazteleraz da, baina bazegoen abesti punki bat horrela, polizia no, esaten zuena, eta gure inguruko lagun batek gaizki ulertu eta esaten zuen, polizia jo. Justu abestiaren kontrako norabide hartuta, gertatzen diren gauza dira. Ondo, erronka, zuek bialdu txarto abestutako kantuak. Bigarren fasera goaz, zerotik hasteko prest, Idoi eta Irati, igorretzen miren. Bueno, zemuz? Ondo? Bai. Ja, Orain bai, Lasaixo. ja, hobeto. Erto. Segi dezagun puntuak, bueno, edo az gaitezen, bigarren fasean hobeto esan da, puntuak pilatzen, definizioa datoz eta erreparatu ondo, mesedez, hortxe pista modura datozen izkioi guztiei, txagoazen, demora! Urte berriari, kaixo esaten dion lehenengotariko iria. Probatu Idoia? Bai, Letrekin hor? Pista modura? pie... Ez da pie. Sydney, da. Sydneyko eraikin ezagun dotorea. Trena. Ez, Sydneyko ezaguna, ikusgarria. Bertan, Arena, ez. bat emanaldi. Sydneyko operan. Dena ondo erantzunez gero, miluzen lortuko duzuna. Zakua. Oso ondo. Elkar gurutzatzen duten bide bihurgunetsuen sarea. Labirintoa. Bikain. Urtea agurtzeko, Brasilgo hondartza.
Bai, Zehala? Brasilen. Copacabana. Copacabana, bikain. Urte berrian, kopan hartzeko edari txinpartaduna. Txampaina. Oso no, xampan gehiegi edanez gero harrapatuko duzuna. Saiatu gara. Urte berriarekin batera suerte biztaloiek. Wow. Sydneyko operaren atzitik eraikin hori. Eta Copacabanan berriz, matxa janarrean 12 olatu pasatzearen kontua, eta... Sydney edo Copacabana? Urte berri azteko. Copacabana uste dute. Zure jatean. Bai, Hori beti. igual Sydneyra. Bagoitza berea. Test baten? Bai, ez da? Justu beste aldera. Ederto lau neskak, berroi puntu. Bravo. Konpenetrazio testan, ez Bueno. genuke mongo, Modatuko gainateke dena den. Dabitu, gero lagunekara, test horiek Bai, bestuko horixe. batizo. Claro, Askorik. zen. Haian, urte berriari ongi etorriatan nola ematen zaio, Igor? Familia giron. Bai. Horrela... Oain, ja, edade hontan gehiago gaina. Ez, miren, gero kalerako bidera eta... Ez dugu azten. Han probalekuan edo ez da ezer berezirik. Aurretikan ite dugu poteo txiki bat. Egin beharreko guztia, baina txampa Hoi da. pizka bat edo izango da, tartean, ez da? bai. Ondo, ea definizioak amaituta ere txampaina irikitzeko moduan garen. Ados? Ados. Batoz eta denbora. Urte berri egunari Baionan horrela deitzen zaio. Urte berri... Probatu? Urtezar, Ez bukatuta. urtez, Da, gertu? urteaz, Urtats. Biharrik elkar jo eta sua sortzeko behar dena, Txinparta. bikain, zerbait bizirik mantentzen duen pizgarria izan daiteke. bizitza, bizi, Bai? bizigarria, Bizigarria, oso no? Maina asko egiten duena edo negartia. Mañatia. Edo Mañontzia. mainontzia, oso no? Zerbaiten arrazoia edo zioa. zergatia, Zergatia, oso no? Berritxua, berriketan ari zen dena, Iztuna. beste modu batera, berritxua, ketan aritu beste modu batera, bai, miren, probatu. Kalakaria. Eta denbora. Xirulirula, no kantatuko. Lau, berroi puntu! No, bikain, begira. Ederto. Berdinketan. Eroglifikoak. Ondo, bata bestire usten, zabiltzie. Ederto. Ze polita, jakitea ea urte berriak ze eroglifiko dakartzan. Aldaketaren bate hongo delako. Erogliondo da bil, Nik uste dut aietz. urte zarretan parranda ikaragarria egin zuela Zalea da. entzun dut. Inspirazioan topatzen omen du. Ah. Bai, ordu txikitan eta... Jendarekin, ederto. Baina zer dakarren erogliok? Neskak asmatzeko prest eroglifikoak noski. Bai. Lehenengo dator, denpora. Zer abestu duzue kantu biran? Garrasi ez. Ez? Bi, Ator, ator. Bai! Bai! Tor! Jakinda nor zen, bai ikusten da besti garrasi hori, izango litzatekela. Ator, ator. Eta egia da, jende askok horrela ere abesten duela. Ator! Jendeak ez dakilako hain fin ere kantatzen. Tira, bagoitza berea. Oso ondo, tor hori gustatzen zait, Bai, ezta? Historia eta diozu, ez da? Bai, bai. Bai, Historia, kontzeptua eta- bai, kontzeptua. Mailu bat. Urte barriari igual tor bat edo, eskatu. Bueno, Ator. bigarren eroglifikoa, denpora. Nork jandu azkenengo polboroia? frantsesez, hanka, Ez. Aloñak. Wow! Aupa! Oia. Macron, alo! Agertu da baten baino gehiagotan, alo eta oinak, aloñak. Ederto. Etxe guztietan dagoelako aloña bat, nik aizpa dauket. Aloña izenekoa? Bai. Eta bera gartzen du azken polboroia beti? Ez dut uste, baino... Bai, grazia egin dit. Asko urtatzen zaidan izen bata? Aloña? Bai, Hori da. aloña, bai. Ederto, Polboroiak? Aloñari museo handi bat emetik. Hori da, nik hori da. ustetik. Polboro ikasa bat opari ere, bai. Bai, ez da? Jateko danak. Hirugarren eroglifiko neskak, denpora. Adar hartan ikusi dut. Txangorria. Bai, oso ondo. Adar horretan eta gelan topatu dut. Bagoa, txangorria. Txangorria, ederto. Iratiren prozesu mentala ahoz gora entzuta ere. Txangorria, hori da, oso ondo, hirurak zuzen, 80 puntu. Leioa. Bide bat ez, lehioan egoten delako txantxangorria ere, lehioatik publikoa, oso ondo. Barandiaran institututik.
Postu direlako, eroglifikoek asmatu eta postu Bai. dira. Eta beste behin aipagarria publiko honetan ere gertatu delako saio hasi aurretik. Zer moduz zaudete? Eta beraietako batek, Miguelek, eta zuek zer moduz? Esan du. Beste txalo beroa, Migueli bagarrik. Hori oso ondo daue. Batxiller bi eta ja empatia garatuta. Hori oso ondo daue, zen moduz da zu, Hori da. Ederto. Ondo. Ez zure pena kontatzen hasi, da. lehenengo momentutik. Ederto, Igor Miren eroglifikoak, danak asmatu beharko. Hemen berdinketarekin aurrera egiteko. Zaiatuko, gea? Bai, ez da Igor? A ver. Igor errezin oso. Ze inspirazio ekarri, osea. Seguro. Ja. Venga, lehenengo eurentzat, badator denpara. Nire gogokoena beti izan da. Nor da? Ez da idik. Mel... Bai? Eri? Melchor. Eragiketa egin? Ez. Melchor, erdo. Txoria. Erdo. Mel Gibson, atorea. Mel, txoriari. Iakenduta txor. Melchor. Ala da, Igor? Gustokoena Melchor, edo? Gaspar, edo Baltasar? Danak. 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 Denak berdin. Basmana zertako ibili ezean. Bai, ez da? Ekar ditzatela opariak eta... Dana erikazu berdin egin da. Zein jan zure erregia? Nik diet iruei sekulako beldurra ze umea ginela etorri ziren etxera behin. Eta, hartu nuen sekulako sustoaz, jende hau... Niri Baltasar? Bai? Bai. Betidanik. Bai, Bueno. Baltasar betidanik, markata guzti, orain ja moderno dutu gara. Bai, ez ederto? da? Zondo? Bai, betidanik, Baltasar. Miren zuria, zer Baltasar. Joango dira, aian igual idi gainean. Ez. Ez. Handik abitzeia. Ah, bai. Gainontzeko guztia zabaltzeia. Handik mundura. Mundura. Bigarren eroglifikoa, denbora. Zuek bai zaretela. Tik. Ia zer da, goikue? Tiktok. Goikue zer da? Eta ikusten? Hori? Gutxi. Jatekoa? Bai, zea. Zer da? Tostada. Gainekoa? Zer da gainekue? Atu. Ez? Ez da ikusten. Ikusten da. Ikusten da. Patata. Bueno, ez dio antzematen. Pate. Pate, erlojuak tak badauka, tik falta, patetik oak. Patetikoa. Patetikoak. Zer errexea da, noain esplikauta, Bai, Bai, ez da. zer zan esati beste bateri, Ze patetikoa ez asmatzea. Ez, broma da. Saietu zarete. Patea ere oso gamonetako... Produktua bai. Bai? Ikaragarri gustatzen zait. Ona. Batzuk egiten diote Bai, kontuz. muzin, Bai, bagoitza berea. Ez esango txagu. Bale, Igor Miren, azken eroglifikoa, denpara. Urtero egiten da getxon, zer gehiago? Itzaldia. Itzaldia. A ber, goikue? Ia eta zaldia. Bale? Be, ia... Esan, Igor? Jasaldia. Bai. Beia, iez, ia. Beia, ia eta zaldia. Jasaldia. Zeuk zelan ez beiza. Beza. Beiza, zaldia. Eta jazza. Eta improvisatzen zuek ere jazzean bezala xe, oso ondo, bi zuzen erantzun da, 60 puntu. Bikain. Beza. Eta esaldi bihurrizak, orain. Saiatzen nahi esaten hobetu behar dela, baina... Bai, ez du jaro batzuk, bai. Kausa batzuk galduta daude, erabat. Esaldi bihurriak ez daude galduta, Argitu egin behar dituzu ez zuek, Idoia eta Irati hori zuen lana orain. Ea dena gazbatzen ditugun, bai? Lehenbiziko antolatzera. Denbora! Erdiaroan, hiri bati ematen zitzaizkion, lege berezien multzoa da. Lege berezien multzoa da. Bueno. Iratik urte berriko asmoen artean horixe, markatu, esaldi bihurrietan ja sekulako egurra emate. Alba da, Zein da zure dieta, Irati? dieta normala, danetik jaten dut. Diot, indar hori nahiko nuke tarteka, Esaldi bihurrietarako osona intxaurra jatea. Abei da, ba. Handi gute? Garunerako? Bai, Bai, benetan? Bai. Miluzerako jan intxaurrak. Vale. Ikusiko duzu ze ondo. Beharki. Bueno, jan beste zerbait ere. Osona garunerako tatitiz ekasteko. Bai, banio emanik. Okalak orain. Denbora. Anez, Nahazteetan, Aurretik bokal bat ez da? ena, Ez da, ina, Institutuan. institutuan, as, Ez da as. os, Ez da os. ez, Ez da ez. historian ikasi genuen, zer den eta nondi datorren. Eta nondi datorren, bai. Vale. Wow. Oso ondo.
Bikain, Institutuan. Larri ginen. Larri. Baina hau ere sartu da. Zuek institutuen ondo? Oso ondo. Vale. Eta zu? Pena, ia zute galdetu. Ni institutuen oso ondo. Oso oroitzapen onak, bai. Oso urte onak. Bai, egia, ez direla dela Oso txarnak ere. onak, bai. Bueno, urte onak asko, jazki, egia zan. Da urtik horra Bai, danak, denak ere, institutu zoragarri. bereziki, bai. Oso ondo, ea hirugarren esaldia zer moduz datorren, antola ezagun hau ere, denbora. Privilegioen, pertsona, lurralde batek. Ez, lurralde Edo pertsona batek dituen privilegio multzoari esaten zaio. Privilegioaren multzoari esaten zaio. Baina. Ezin da gino beto. Sekulako erakustaldia. Ezin da gino beto, Eta alere, ez dira konforme, Ez dauku argi. Ez daukazu argi? Ez. Akaso azkenak emango digu argi, hori falta zaiguna. Ea bokalak, denbora. Bestalde, Ez da bez, biz, ez da biz, Busturialdean, kokatuta dagoen Bizkaiko udalerri baten izena du. Baten izena? Izena? Da. Vale. Lautik lauen dogei puntu neskaketa. Erdiaroan, hiri bati ematen zitzaizkion lege berezien multzoa da, institutuan historian ikasi genuen zer den eta nondik datorren, lurralde edo pertsona batek dituen privilegioen multzo hori esaten zaio, Busturialdean kokatuta dagoen Bizkaiko udalerri baten izena da, zer da? Foruak. Forua ikus dezagun komodina jokoan. Oso ondo! Oso ondo! Bueno, eta esango dugu gainera, zuek laguntzariela euskaltegitik. Bai, Bueno, bai. irakasleen eskolatik. Irakasleen eskolatik. Bai, horre zera bat, hau korapilo bat ere bat zegoelako, iraleko irakasle. Hori da. Zapolita hori. Ondo, ederto, komodina eskuratuta eta erakustaldi emon da. Idoia irati, ederto. Igor eta miren, beste hainbeste egingo bagenu, Ondo. sokatira ikusgarri baten alde, diot. Bai, ez da? Bai, nahi bai. Asaitezen ba, Indarrak ondo batuta, ea lemiztiko antolatzen dugun denbora. Ezetasuna. Ezetasuna. Mugit. Ez, ezetasuna. Alde batetik bestera. Ezetasuna. Izateko. Ez, ezetasuna. Du. Behar du. Alde batetik Alde batetik. bestera mugitu ahal izateko. Mugitu ahal izateko. Opa! Bikain! Ai! Pizka bat lehorri bili gara zera parte hortan, baina gero... Ondo. Alde batetik bestera. Fankluba ja! Bai? Martxan, Zita goratzen. Hola. Gazte jende hau, ea bokalekin ere beste beste lortzen dugun. Denbora. Lasterketa. Lasterketa. Askotan. Askotan. Kaskar. Ezaka. Bota? Ezaka? Izturrak. Ezaki? Kexarako. Kexarako. Izateko. Kexarako. Atzeko. Eta beste bokal bat. Aitzaki. Aitzaki nagusia. Izaten hori da. Ea konga ere. Izan hori da. Pasartu. Esaldi hori da, Vale. Itxe dago, Mantendu. Ondo gogoan orduan. Ja gero pista modura baliatzen dugun. Eta hori alde batera utzita. Badatorra hirugarrena ere. Goazen antolatzera denbora. Ekaitza. Ez. Abesti. Abesti. Ondoren. Ez. Abesti. Askoren. Askoren. Arabera. Ekaitza. Ez. Ondoren. Ondoren dator. Honen. Honen. Ondoren. Ekaitza omen dator. Honen ondoren. Ekaitza omen dator. Ekaitza omen dator, bikain. Oso ondo! Eta mirenek dio. Egia arrastoa oso ona dela. Eurek esentzuteko, Bai. azterketan moduen. Laugarrenak zertxo bait gehiago ere lagunduko digu, seguru, beraz, ea bokal guztiak ondo jartzaitun. Denbora. Etxerako. Etxerik gabeko. Etxerik gabeko. Maluska. Ez da ma? Mila. Ez da mi? Molusco. Molusco. Gastropodoen. Molusco, gastropodoen. Gastropidoen. Gastropido. Gastrapotro. Gasteropodo. Gasteropodo, etzen, bai. Ez horrela hitzetik hortzera erabiltzen dugun hitz bat ere. Biologoentzat zen. Pista hau, ze pasatzen da. 2, puntu. Igor eta Miren. Bikote, ezetasuna behar du alde batetik bestera mugitu ahal izateko, abesti askoren arabera honen ondoren ekaitza omen dator, zer da? Ezetasuna behar du alde batetik bestera mugitu ahal izateko. Lainoa.
Bota, zoze, goi, Beroa, lainoa, gertu egon garalako, ia ikustezagun. Barea! Barearen ostean datorrekaitza. Eta molusku ezala, eta barra, mugitzeko esatasun hori behar du. Bueno, komodinik ez? Intxaur batzu falta igual. Azkeneko kastropo horre ja... Ja, bai, ez da, horrekin amore eman du, lur jota geratu gara. Ei, hemen ez dago ez zera erabakita, Argi sokatira datorreta, Idoiak eta Iratik 250 puntuta komodina. Igorrek eta Mirenek 160 puntu. Baina gertatzen den finala jokoan, sokatirara goaz. Igor Miren, erantzuten hasteko prest? Ba, sorte hon, guazen denpora. Zein animalia du hortz artean Zaraitzu Ibarreko armarriko otxoak? Xagua. Arkume bat, Euskal Herriko herri askotako tabernetan zer jarri zen modan ostegunetan? Pintxopotea. Osondo. Idoia Irati, zegoen txanda denpora. Ze motatako instrumentuz osatutako musika taldea da zozongo? Perkusioa. Osondo. Igor Miren, denpora. Zer ospatzen dira udazkenean Elizondon, Itziarren edota Donesteben? Irauteriak. Azokak, feriak. Amaitu ezara zaharra, edozein txoriri eder bere? Izatza. Kabia, abia. Zein da Andaluziako hiriburua? Sevilla. Osondo. Eta Sevillatik iaz egin digute, 46 puntuk. Jailuak, iraultzera egin dutelako apur bat. Idoia eta Irati zuen ardura orain puntu eustea. Neskak, denpora. Zein hizkuntzatan du jatorria txitxirio hitzak? Euskara. Latina. Latinean. Zein da LGTB tematikako Bilboko zine jaialdia? Egoak. Ai, zinegoak. Zinegoak motoziklismoko zein modalidade egiten da landa eremuan? Ziklokrosa. Motokrosa. Inglaterrako zein hiritan sortu zen Beatles taldea? Komodina. Liverpool. Eta erabili dugu, komodina, pena, oso gertu ibili garelako erantzun askota, baina gertu egoteak ez du balio, zuzen erantzun gara dago. Ondo, erabili dugu komodina, 75 segundo aurretik, Igor eta Miren tartea murritzu data, eutxi puntu egin, animo. Igor Miren, denpora. Nongo azoka antolatzen du Gerediga elkarteak? Durangokoa. Osondo. Idoia Irati, denpora. Greziako mitologiako hidrari buru bat moztuta zenbat bir sortzen zaizkio? 7. 2. Nolako hankak ditu gezurrak? Motzak. Osondo. Ondo, erantzunak ere alakoak, motzak eta zuzenak. Hala behar ditugu eta, Igor eta Miren, utxi. Bikote denpora. Gitarraren antzeko ze instrumentu da jatorriz Hawaii uhartetakoa? Txiki horrein. Paso. Ukelelea. Italiako zein hiritan dago Pontevecchio, zubia? Napolesen. Florentzian, ze ikur da Wallapop aplikazioaren bereizgarria? Wallapop, zera bat, bikoitza. Odeia. Azazkalez gain, zer jarraitzen du luzatzen norbereren eriotzaren ondoren ere? Ilea. Bai. Ilea luzatu eta soka moztu egin zaigu guri, 94 puntuk ies egin digutelako. Ukelelearen zai, pasa dugu, demora desenteta, eta iritsi azkenean lastima. Aldea nabarmena, Idoia eta Irati, eutxi puntuei. Guazen, denpora neskak. Gipuzkoako zein herritakoa da Malenosa mendilasterkaria? Oñatikoa. Oso ondo. Igor Miren, denpora, zein koloretakoak dira batez ere kalabazak? Naranja. Oso ondo. Idoia Irati, denpora, ze herrialdetan sortutako aplikazioa izan zen Berbaxerka jolasaren jatorria? Katalunian. Oso ondo. Ez dagoela inor hemen barkatzeko, Bederatzi segundo besterik ez sokatira amaitzeko. Nahiko erabakita ote dagoen edo markagailua. Baina aldela, zuzen erantzuten jarraitu, noski. Bikote denpora, ze musika motari buruzko ataria da herriko burdina? Erroka. Heavy metala. Zein beste bertsolariri eskaini zion Andoni Egainak txapela 1982an? Hora ere bukatu zaigu! Heavy metala ipatzen zelako eta nahiko heavy izan da gaurko sokatira ere, nagusitasun osoz, Idoiak eta Iratik 71 puntu, Igorrek eta Mirenek 89. Igor eta Miren baino urrengo miluzen beste tarte bat izango dugu alkarrekin egoteko, zemuz? Osondo. Osondo. Intxaurra jan. Bai. Erdo. Ikasteko. Gracias.
Eta ikusi dugu honen bestez, urteko lehenbiziko sokatira ere, nagusitasun erabatekoaz, Idoia eta Irati, Ondo hasi dugu 2023, Jarsan da. Ze bukatu dugunerako 321 puntu bagenituen bilduta, horiek euro bilakatu eta aurrez irabazitako guziek egituta. Ondo daramatzen zuen, kontuak eta, badakizu zenba diru dagoen? Gutxi gora bera. Argi, irabazita dituzue ja, 9.619 euro! 9.619 Eta horrek ere gora egin dezake, Erne gaur zakuan joko amaitit dugu 1.500 euro! Ondo! Zora garri. Matematikak ondo, Bai. Matematikak ondo, neskak? Ondo. Hau matematika polita dira, Kimikare bai, zegoen artien. Ondo, ederto. Matematika, kimika, biologia, falta zaigu. Oso final ederra dator. Adi danok zakuaren bilagoaz. Gaurko eremuak. Kimika, biologia, matematika. Ondoren salduko diren zientzialariak zein adarretan nabarmendu diren erabaki beharko duzue. Ia nortzuk diren, sorta honeskak. Eskerrik asko. Charles Darwin. Biologian jarri dugu, Darwin. Gregor Mendel. Ez da mate, ez da. Aristoteles. Zein adarretan nabarmendu ziren, jakin nahi dugu? Marie Curie. Hiru hauetatik zeinetan, kimikan, biologian edo matematikan? Isiltasun osoz, zabiltzian, neskai. René Descartes. Bai, ez da. Izen ezagunak, ia hurrengoa. Alfred Nobel. Kimikari esango nuke, baina no seguro. Kimika, biologia, matematika. Azkena? Luis Pasteur. Kimika, biologia. Umen mikroorganismoetako kontu, oi? Biologia igual. Bakteria. Biologia esango nuke daraniko. Venga, bai. Biologian. Zer moduz? Ezaguna danak entzutez, baina. Bai. Ezagunak danak, bere sasoian ikasi genituen be, bai, Seguru? Gero, muga ez oso estue da, batekoa edo bestekoa biologia edo kimika hor zalantza izan dugu batzutan. Arlok oso gertuko dielako. Eta gero hemen dauden izen handi batzuk, eremu askotan aritu izan direlako edo, bai. Alfred Nobel kimikan jarri dugu. Zuzena da? Marie Curie? Ikain, Alfred Nobel, dinamitaren asmatzailea besteak beste, Nobel sariena ere bai, eta Marie Curie, erradioaktibitatearen esparruan nabarmendu zen, radio eta polonioa aurkitu zituen. Biologian jarri dugu asko eztabaidatuta gero. Luis Pasteur, bai? Bai. Kokatuta esnearen eta beste hainbat edariren pasteurizazio prozesuari ematen dio izena berak. Descartes. Filosofoak, gauza askori buruz hausnarketa eginda. Nabarmendu matematiketan? Oso ondo, trukaki dator. Cogito ergo sum esaldiagatik. Da bereziki ezaguna, filosofo frantsesa baina, horrez gain, matematikari aparta ere bazen. Mendel, Aristoteles eta Darwin. Trukakia erabiltzeko aukera.
Zalantza badeko guz, baina holan etxiko dugu, ez genduke jakingo nunko. Zerekin zalantza esate baterako? Mendelegaz. Baina hori txiko. Baina, hortxe, utziko dugu? Ez dugu kasurik egingo trukakiari? Milezeko trukakiari, baina kasu gutxio. Urte berriarekin ere esaera zarrak balioa daukala, bai. Ez dugu trukakiarik erabiliko. Darwin oso ezaguna. Espezien evoluzioa eta bar. Biologian? Oso ondo. Hautespen naturala, evoluzio biologikoa, tankerako kontzeptuak, teoriak. Mendel, zalantzak. Alemaniarra, zientzialaria, oso ezaguna. Zalantzak, kimikan jarri dugu, zuzena da? Biologian, Aristoteles eta Mendel. Baina zalantza genituela da, azkenean taula bikaino osatu dugu, ez dugu zakurik eraman beste behin, baina argi, 9.669 euro pilatua dituztelako Idoiak eta Iratik. Eta elkarren artean, azte kimika, hauek ere, zalantzarik gabe, oso noneskak. Irati bikain, eskerrik asko guzti erregotierren, esan duguna, zoriontasun asko da mantzat, Ja! eskerrik asko. Aur, aur!